ondo altzaude. Gaur, poesiaren funtzio gorena poema irakurriko dugu. Jende askok uste du poesia gauza erromantikoa dela, maiteminduentzat edo bikotentzat bakarrik balio duela. Baina ez da horrela. Poesia generoa da gutxien baloratze dena. Jendeak gehiago gustuko ditu ipuinak eta beldurrezko eleberriak, zombia agertuko denean, suspensezkoak, kriminalak brodatutako zapi bat erortzen duenean, edo zientzia fikziozkoak, espaziontzia Tertius planetara iristen denean, eta mila gauza gerta daitezke estralurtarrekin topo egiten dugunean. Jendeak normalean ez du poesiaren zaletasunik, gehienetan poetak bere buruaz bakarrik hitz egiten duelako poemetan. Oso ohikoa da hori, jendeak poema bat, poesia bat hartzen duenean, eta poetak bere buruaz hitz egiten du. Denbora guztian bere buruaz, bere emozioez, bere sentimenduez hitz egiten du. Eta hori aspergarria da. Hau sentitu nuen, hura sentitu nuen, eta hori aspergarria da jende gehienarentzat. Gaur egun, nor arduratzen da bakoitzak zer sentitzen duenaz? Nor arduratzen da zuk maitasunezko edo nekezko asperen bat botatzen duzunaz? Baina poesiak badu funtzio bat, ederrena eta unkigorriena, iragana ia galduta dagoena gogora ekartzea. Funtzio horrek iraganeko une ederrak gogorarazten ditu, betiko hil ez daitezen, eta une tristeak ere bai, ahaztu ez daitezen eta saihestu daitezen. Orain irakurriko dut poesiaren funtziorik sublimena poema. Eta adimen artifizialari, iarekin, eskatu nion poema honetan aipatzen diren gaiei buruzko irudi batzuk egiteko. Goazen bat! Zein izango litzateke poesiaren funtziorik sublimena? Maiteminduei grina pizteaz, serenatak eta maitasunak gazteen arima sutsu eta sinestunean sortzen dituen zorabio ero horieiz hitz egiteaz gain? Poesiak bizitza baten ahaztutako zatiak jasotzen ditu. Ibaiaren ertzean harrapatuta geratu zen traste zahar hori, korronteak eramaten saiatu arren, adar batean itsatzita geratu, eta hiltzultzen iraltea tematzen den hori. Denbora asko igaro ondoren ere, ahantzturaren itsasora jaistea saihesten du, bizitza guztiak iritsi ohi diren leku horretara. Ama aurrari kulunka ematen dion une gozo horiek, begirada gozoek maitearen aurpegia gordetzen dutenak, poesiak memorian grabatuko ditu eta ezaba ezin bihurtuko. Erregeak hiltzen direnean, tarteka poetaren bihotzean berriz gaitzotzen dira, dio bardoak. Hiltzen diren edo iraganeko txoko batean, kartoizko kutxa batean, zabor eta hondakinen lata batean ahaztuta geratu diren erregeak, une urrun hartan, dagoeneko amaituta dagoenean, ezin izan genituenean harrapatu eta babestu, itzali biltari, ahul eta ia itxu ginen garaian. Poesiak gure errege txiki eta maiteak ekatzen ditu berriro, egun ilunetako zati txiki eta utxaloriek. Ama sutsuak bezala eskua sendo eta tematiaz, berriz bizitzara eta argira erakusten dizkigu. Eguerdian diztiratxu loratzen den arrosa gorriaren antzera, banda eta fanfarre soinuan ongi etorria ematen dioten bitartean.